aldatuko ditugu, bat da kirol kudeaketarako aholkularitza, jartzen diogula 60.000 euro gehiago, komentatu genuen, txarto aurreikusita zegoela aurrekontuetan, iazko aurrekontuetan, eta orduan handitu behar dugula partida horretan, azpiegiturak eta urbanizazioa partidan bebai aldaketa bat proposatzen da, 575.000 eurokoa. Hor badau partida bat, bada oso orokorra, eta, komentatu genuen, batzorde informatiboetan, proiektu bat dagoela martxan, itxasbide zati bat urbanizatzeko, badakizue ia zer gertatu zen labolalaren aurrean, lurzorua erori esala, hori oso txarto dau, eta orduan bagenekien itxasbide osotik obra jarraitu behar genuela. Fasetan egingo dugu, udalak ezin dau kolpe baten dana egin, eta orduan proiektua egitea onartu genuen tokiko gobernu batzordean, hau batez onartu genuen, eta, lehenengo fase honekin eta proiektua bukatu baino lelau, egongo da proiektuaren lizitazioaren basagoan sartuta herritarren partaidetza epe bat, ondino ez dutela martxan jarri, eta, bukatzen dutenean, obra lizitatuko da. Horretan, partidaren gehiketa bat proposatzen da, berbai komentatu genuen aldundiak eman digula diru laguntza bat 355.000 eurokoa, eta beste aldaketa bat proposatzen da udaltzaingoaren aldetik, gaur jaso dut txosten bat, bebai, esanez, hori egin nahi dituela espacios cardioprotegidos, eta da desfibriladoreak jarri, leku estrategiko batzuetan, batzuk badauz, eta gehiago jartzea egingo dugu lizitazio bat, eta erosiko ditugu por precio unitario, baina printzipioz lizitazioa ateratzeko 6.000 euro jarriko dugu, eta gero ikusiko da zenbat gastatzen den. Hau batzorde informatibotik pasatu zen, eta 5 botu aldeko egon ziren, eta 4 abstentzio. 5 botu aldezko EAJ eta PNV-ren aldetik, eta 4 abstentzio Joseba, Inma, Gabi eta Iratxeren partetik. Eta orain proposatzen dena da kreditu aldaketa hau osoko bilkurara ekartzea, eta dagokiena publikatzea, eta ez dakit galderarik deko zuen, honen gainean. Ez dago galderarik? Bai, ahaztu zaidala. Astelenean, itxasbideko urbanizazio hau egiteko beharrezkoa zen Olaska eta Zurruten aurrean dagoen espaloia hartzea, ze hori pribatua da, Ormazalandakoa da. Eta astelenean bertan sinatu dugu hitzarmen bat haiekin, eta oin ja gune hori eman digute. Orduan, tokiko gobernu batzordean onartu genuen proiektu hori martxan jartzeko, ja lurzorua badekogu. Espaloia pribatua da, hori da. Astu zaipai, eskerrik asko. Ez badau galdera gehiago horik, bozkatuko dugu. Kontrako botoak. Abstentzioak. 3 abstentzio. Eta aldeko botoak. 5, 8. Puntu bakarra geneukan, orduan honekin bukatzen dugu gaurko ezoiko osoko bilkura, eskerrik asko, pertsagatik. Eta, bihar arte, nahi baldin bat duzue, bihar beste osoko bilkura bat egongo da, hauteskundeetakoa, goizean, goizean, bihar, bai. Azkenean bihar. 10:00 Amarterdietan.